Bueno, bombarde hue izen zan, ba, e, jaizetan eguen, hemen e, garrilanoko alako destakamento bat egon zen, eta ba, jentiek alien ebilen, eta uste lehen nogeta biko goizien, ba, alako baten e, abioi zarata somauzien. Eta ordura, ordurako be jentie baek izen, babioiek e, zer ziren eta e, hautezkunde sasoietan e, garai hartan be hautezkundiek e, izen zienien e, papelak e, botaten zien e, gaskin, titi, propaganda elektorala. Eta egun hartan horregatik kantiep ondo erreflegetan dago ez, umiek gora begire eta e, papelak, papelak die, ezin papelak izen, bombak izen zien. Gazteiz aldetik etorri ziren egazkin, e, egazkin bi, baten batek esaten da uiru be izen ziela, lehenko pasauzala errekonozimentuko egazkin bat, eta gero etorri ziren e, beste bizek e, bombardau, bombardau ebenak. Eta jentia harrapau ban, bai ba, jaizetan, jaizetan harrapau ban e, gora begire, eta ustekabien, eta izen zan, ba, hori, e, Otsan dizo, dana zutan, dana ketan, eta jentiek ez takizela zerrin, ba, batzuk basua, beste batzuk e, alde batia, izen zan apur bat, e, ba hori, e, jakiban jentiek, entzunde ba, ba gerra bat baeguela alako eh kontrako altzamendu bat egon sala bai bueno entzunek zien ez e, movimentue baeguen eta gero soldauek be etorri e, destakamento bat e, garrellanoko destakamento bat hurbiluzan e, e, otsan dilua bai bueno Eze ben zinezten, eze ben e, pintzau behiten alako gauza bat gertauko zanik, ez? Eta benetan, ba hori, otxantzio batiako mile habitante inguruko herri bat entzako ba momentu batetik bestia, iruro gehi bat pertsona eta gehizienak umiek hilti, e, e, familiz jago ba benetan e, zer e, gogorra izan zan.